Kaixo laguna, ongi etorriak berriz ere, nire txoko magikora. Gaur, Said lagunarekin nago, Kaixo, zer moduz? Magi egiteko prest? Bai. Ara, gaur, pixkat sentimental jarri naiz. Eta denborari buruz pentsatzen hasi naiz, bia. Badakizu zer den hau? Borobila. Borobila. Baina, beira, denborari buruz egiten badut, hau egiten badut, badakizu zer den? Erlojua. Ara, beira, erlojua erabiltzen degula orduak markatzeko begira. Baina ez bakarrik lau hauek, baizik eta guztiak bera hemen idatzi egingo ditugu. Eta zori bakarrik etxean ikusi alizateko, ea, hortxe gure erlojua. Ara, Said, begira, erraza da egingo deguna. Kartekin, ara, begira, karta sorota ekarri berriz, asko erabiltzen ditugu eta maguak begira. Zer egingo dugu? Oso erraza. Ordu egin jolasten ari gara, beraz, bat eta mabi arteko zenbaki batean pentsatzen askatuko dizut. Badakazu? Bai? Ara, adibidez, ez dakit, imaginatu pentsatu zula seia. Bazuk hartuko zu eta zenbaki hori kontatuko zu. Bat, bi, hiru, lau, bost eta sei karta. Eta karta hauek poltsikoan goretuko dituzu. Eta besteak hemen utziko dituzu. Bai? Bosta pentsatu bezu, bost. Sei pentsatu bezu, sei. Bale? Artu, nik bitartan ez dut begiratuko, joan uzten kartak mai gainean, eta nik bitartan hitz egingo dut. Horrela zarata ez beten zungo, eta ez duak ingo zenbat karta uzten dituzu. Karta sorta soberan utzi hemen, bai, zure kartan gorde poltsikoan eta mesez, ja? Ara, ongi, txokoa bilatzen egin zen. Beno ba, begira, zuketek ezen bat karta hori dituzun, baina nik amabi nahi ditut, beraz? Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, amar, amaika eta amabi karta. Ara, eta amabi karta hauek ipiniko ditugu horrela, erlojuaren inguruan, orduak izango balira bezala. Ikusten, polit, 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 ara. Eira, zein goezu, oso raza. Zuk pentsatu duzu zenbaki bat. Nire kasuan, sei esan dut. Ba, horrein ingo ezuna da, seigarren karta hartu edo zure zenbakikua, begiratu, kartara, kamarara barkatu, erakutsi, bai, eta berriz utziko ezu zure lekuan, bale? Ongi ba, egin, nik ez dut begiratu nahi, utzi gero dagoen bezala, bai, niara nananion, atxoko poltia nahi. Listo? Oso ongi bila. Nasengo ditut guztiak, zen jendea esan, ez, gehi, ikusi dezu mugitu dala bat bila. Horrela ez dut ikusten, berrez ditiniko ditugu. Horritzen zara kartaz? Bai? Horritzen zara kartaz? Horritzen zara zenbakia zere bai? Ara ba, zenbakia asmatzen saiatuko nahiz bila. Behatza pasako ez zenbakien gainetik gara. Hale, bila. Ara, pasaet behatza zure zenbaki gainetik? Bai, guztien gainetik pasaet? Ez, baina horrein serio, horrein zure zenbakietik behar. Bai, lau azan, lau karta gure dituz du, ara, atera, atera erakusteko. Bai, benetan, ea, ea, bat, bi, iru, eta lau, toma! Baina ez dira, ez dira bakarri. Zure karta asmatzen segatuko nez, baina bera, nahi dut begiratzea denok, karta guztiak desberdinak direla eta ez dela bakoitza guztien berdina, bera, bera. Hemen dago zuek harta, esan zein da. Bihotzeko amarra! Ara, baina, gau, jasen dezuta nola asmatzen dut. Beno, eze, nik banekin zein pentsatu behar zenon. Bai, eta begira, justu paperen beste aldea da. Begira, bihotzeko amarra da pentsatu duzun. Karta, ara lagunok, bihotzeko amarra! Eskerrik asko ez galdua zalbena zuen dira. Errazada. Agur! Ha-ha! Ia!